ondo da bier arte. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai, ongi etorri Pilartxonea ostatura. Mila esker. Gaua pasatzeko erreserba egin dut. Oso ondo. Nortasuna agiria utziko didazu mesedez. Bai, Maria Jesus Goikoetxea Galardi. Nola? Maria Jesus Goikoetxea Galardi. Hori da nire izena. Begiratu. Hor egongo da nire erreserba. Ados. Hemen dago... Gau bat. Pertsona bat entzat dakela, ez da? Hori da bai. Tori, 5. gela da zurea. Mila esker. Non dago espa? Espa? Bai emakumea, jakuzia. Barkatu baina ez daukagu horrelakorik. Ah, eta sauna? Saunarik ere ez dugu. Lastima. Aizu, barkatu galdera, zergatik etorri zara gure ostatura? Bihar bilera garrantzitsua daukat, hemendik oso gertuta, horregatik etorri naiz. Ados, ulertzen dut. Ea balogela gustatzen zaizun? Mila esker. Zer? Ez dit inork lagunduko? Ah, bai, barkatu. Oraintxe deituko diot lankideari. Itxaron hor, mesedez. Maren, aizu etorri harrera mesedez. Bezero bat daukazu zain. Bai. Eskerrik asko.